Kaixo, arratsaldeon, Antiguotik Donostiako auzorik ederrenetariko bat, pelotaleku bitxi eta erakargarri ontatik, gaur bertan hemen minutu gutxi barru, hasiko da 71. edizia duen txapelketa. Euskal Herrian dagoen txapelketarik zaharrena, eta antiguotarrentzat, donostiarrentzat eta pelotazalentzat oso berezia eta kutxuna dena. Are eta kutxunagoa aurten, Antiguoko pelotalekoaren ezker hormak, ezker paretak, 100 urte betetzen dituelako. Orain urte asko, orain 152 urte, pelotaleku honek frontisa baino ez zuen, eta oraintxe 100 urte dira pelotaleku honek ezker horma ere baduela. Nioen txapelketari dagokionez, 71. edizia dugula. Ez du esan nahi honek, 71 urte dituenik baizik eta gehiago. Tarteka, eten batzuk ere egon direlako, eta urte batzuetan txapelketa jokatu gabe gatitu zelako. Aurtengoari dagokionez, iazkoan bezalaxe, gizonezkoetan 2 mailatan doa. Etorkizuneko pelotariak 2 mailatan ere. Baten promesa mailan, bestean senior mailan. Emakumezkoak ere izango dute tokia. Gogoratuko dugu, oraintxe 2 urte, orduan buruko txapelketarekin joan ginela. Iazkoan, binakako txapelketa izan zutela emakumezkoak. Eta aurten emakumezkoentzat 4 erdiko txapelketak izango du tokia. Final ordenak 4 partidu, final erdiak 2 partidu eta finala. Eta finala esan da, badugu ere nobedade bat 71. edizio hontan. Besteak beste, azken urteetako finalak beti ere abuztuko azken igandean jokatu direlako. Aurtengo akordea, abuztuaren azken larunbata. Abuztuaren 31 izango du finalen eguna. Nioen azken urte hauetan, finala beti ere abuztuko azken igandean jokatu dela, baina goratu beharra daukagu orain urte asko, txapelketa hori ekin zitzaionean, iraileko 11. Irailaren 8 inguru urtan jokatzen zela. Gatozen, besterik gabe, gaurko 2 neurketak aurkeztera. Lehendik promesa mailakoan, etorkizuneko 3 pelotari 18 urtekoak, bat 19 urtekoa. Gerriko gorriz ditugunak Ander Murua, 18 urte dauzka, eta urriaren 4 beteko ditu 19 urte. Jaiotze Zarrasetekoa, Bergarako pilota eskolan baldi madabilere. Bere atzelaria, Jaiotzez Oriokoa, Aratz Oliden, 18 urterekin, honek 19, irailaren 18an beteko ditu, Ainorgako pelota eskolarekin da bilbera. Gerriko urdinez ditugunak, bat Gipuzkoarra, bestea Bizkaitarra. Gipuzkoarra Julen Alberdi, Zizurkelkoa dugu. 2000. urteko urtezarragunean jaiozen, eta Andoaingo Gazteluku eskolarekin dabil. 18 urte ditu beraz. Eta bere atzelaria Bizkaitarra. Marginako eta Marginako eskolarekin dabilena. Aimar Ibarloza, 19 urte, bete berriak dauzka honek, otsailaren 21 nahi zuzen ere. Gero nagusien mailarako daukagun bikoteak ere benetan ederra gira. 2 napar, 2 Gipuzkoarren kontra. 2 naparrek elkarrekin bikote esateko dute. Iker Espinal eta Antxona Pezetxea. Eta ondoren Gerriko ordinez izango dituztenak aurkariak Iñaki Elola eta Jorge Sánchez. Nioen oso pelotaleku bitxia dugula Antiguokoa. Batetik esan dugu, ezker hormak 100 urte bete dituela, baina pelotaleku hontaz hitzekin berra daukagu besteak beste, irudietan ohartuko zelate, pelotaleku oso laburra dela. Normalean ezker paretako eskuzko pelotalekuak 36 metro izaten dituzte, honek ez. Honek 23 metro eta erdi dauzka luzeran. 6 kuadro eta erdi pasatxo. Zabalean 10 metro eta erdi dauzka. Frontisaren altura naiz ezker paretarena 7 metro eta 75 zentimetro, eta kontrakantxa 3 metro eta erdikoa. Beraz, pilotaleko hontan, materialaz arduratzen direnak, lana xuxen egimerra daukate, pelota rebotean jartzea erreza izaten baita, eta hori ekiditeko ez da esatera pelotako oso motala jarri behar direnik, baina pelota zaindutakoa bai jarri behar dela. Eta horretarako izan dugu, Jaiotzez Arantzakoa, Nafarrakoa, bizi leitzan biziena, Euskadi Irratian komentarista lanetan izaten dugun, Julian Iparragirre dugu, hemen materialara berizteko ardura una, eta bera jarritako pelotak erabiliko dituzte bi bikoteak.
Eta beste bitxikeria bat ere badauka Antigoko pelotaleko honek. Edo beto zan, Antigoko txapeketak. Sake bakarra izaten dela. Gaur egun profesionaletako jaialdi dabaituta gaude, pasa bakarrera, albizaretan normalean pasa bat eta gero beste baterako ere aukera goten da, ba hemenez. Behin sake atera eta pasa egiten baldin bada, falta. Eta horretarako, hemengo leia zainduko duten epaileak ere aurkeztu behar ditugu. Bata Gipuzkoarra dugu, Anoetakoa, Inigo Labaka, bestea Nafarrako Jantzikoa, Mikel Txoperena, bere garaian bigarren mailako txapeldun izandakoa, eta baita ere profesional izandakoa. Txapelketari ekiteko 3 minutu bakarrik, eta hor uzten dizuegu, iazko txapelketako irudi sorta bat eta berehala jarraituko dugu kontaketarekin. Pilotalekoan daudenentzat musika gozarri Jose Antonio Garmendia jarri dugu, eta gure lehen emankizun honetarako eskertzeko da Etxenik Anaiak, Iñakik eta Anderrek egin duten lana, eta zerbait, seguru nago, ez dugula ondo egingo, gure lehenengo kontaketa, gure lehenengo emisioa delako, baina guk ere badakigu, egunetik egunera gauzak hobetzen joango direla batetik, eta bestetik guk ere ikasten joango gerela. Antigoko txapelketak 2 maila esan dut, eta maila bakoitzean 2 multzo, 4 bikoterekin. Eta multzo bakoitzean dauden 4 bikote horiek ligila eran jokatuko dute. Multzo bakoitzeko lehenengo 2 bikoteak zelkatuko dira finalerdietarako. Eta finalerdietan beste ligaskada jokatuko da, eta horko 2 lehenak finalean. Honak esan nahi du, okarrik ezpadima da, eta minik ezpadima dute hartzen, finalera iritsiko diren 2 bikoteak 7 partidurekin iritsiko direla Antigoko finalera. Eta berdin pasatzen da promesa mailan. 2 multzo bakoitzean 2 bikote, multzo bakoitzean 4 bikote barkatu, eta 4 bikoitatik lehenengo 2 egingo dute final erdietarako urratse ematea. Partiduak beti ere aste arte eta aste azkenetan jokatuko dira. Beti ere arratsaldeko 7etan. Salbu ezten batekin. Uztailaren 31 San Ignacio eguna, aste azkena da, jaieguna da Gipuzkoan eta Bizkaian, eta hori dela eta hilaren 31ari zegokion jaialdia abuztuaren lehenean, ostegunez jokatuko da. Baina gainerakoan, gaur hasi eta aste arte guztietan izango dira partiduak, bihar segiz asteazken guztietan salbuespen horrekin. Uztailaren 31an ez dela izango, eta bai abuztuaren lehenean. Eta gero, gizonezkoen 2 finalekin batera, emakumezkoen finala abuztuaren 31an. Tendea sartu eta sartokia da pilotalekua batetik luzera zenioen, laburtxoa dugula hau, ezta? Beste pilotalekuak baino dezentez metro gutxiago dituela, 23 metro tardi, eta jendearen edukiera ere, ez du aparta. 350 lagun sartzen dira hemen, pelotalekoa bete ezkero, eta esango dugu udako ia egun guztietan 250 lagundik gora beti izaten garela, eta uztaila baino askoz ere erakargarriago da askorentzat abuztua, opor giroan dagoelako, eta behin eguna ondartzen edo nahi duten tokian pasatak gero pelotalekura etortzen den udatiar asko izaten da. Epailen esanetara jartzera doaz 4 peloteriak, gogoratuko dugu Txoperena eta Labaka ditugula epaileak, materiala Iparragirre lagunak Julian jarri digula, eta hemen arituko zaizkigunak Ander Murua eta Aratzoliden Garriko Gorriz, Garriko Orduinez, Julen Alberdi eta Aimar Ibarloza. Neurketak 22, bai promesa mailakoa, zer esanik ez elitekoa. Berehala perroteren orkezpena, zuzeneko irudiak gustoko izango dituzulakoan, ikusten duzu, zeinen pelotaleku polita daukagun. Eta hor daz gaurko 71. edizioan ekingo dioten 4 pelotariak jendearen txalo artean kantxar dira zaleak agurtzera. Temperatura atseginarekin, eguzkirik ez dugu izan gaur Donostian, baina oso temperatura atseginarekin 21 gradurekin gaude hemen, eta hor doaz
pelotariak esku altxatu, zaleak agurtu. Epaileek ere lau protagonistak agurtu. Txapa irera. Gorri. Sakea gorrientzat, Ander Murua eta Aratz Oliderentzat. Eta gero beste goza bat ere ipatu beharra daukagu. Hemen ja pelota bakitzak zenbaki bat dauka. Eta behin tantoa bukatuta gero ez dago pelota berririk probatzerik. Botean man bai, baina ez frontisaren kontra, ez ezkerromaren kontra, ezin da pelotarekin ibili. Bada, Antigoko txapek eta bere 71. edizioan hasi da. Muruak ateratako sakearekin. Ibarlozak ezkerrez erantzun. Moztu zabalera Muruak. Jaso Julen Alberdik. Ezkerrez Olidenen pelotaka da. Kantxa erdian, Ibarlozak ederki jarri du atzean. Ezkerrez 6. kuadrotik Olidenek. Eskuinez Ibarlozak atzeratu. Olidenek goiko kotxoira. Goiko txapera. Bat eta huts leheneko tantoa Olidenek utxeki du. Eta bat eta hutxeko emaitza Alberdi eta Ibarlozarentzat. Olidenek ora botatako pelotarikin. Eta Joren Alberdirentzat sakea. Alberdi Ibarlozak bat, Muru Olidenek utx. Hor da Alberdi, sake atera du. Gurutzatua. Errebot ondotik ondo erantzun Olidenek. Txokoan ederki bukatu du. Julen Alberdi. 18 urteko zizurgildarrak. Txokoan egindako tantoa. Bi eta huts. Sakerresto. Txokoan bi eta huts. Hor da Alberdi. Lautardia motea egin. Sake atera. Bolea huts. Ander Murua. Laugarren kuadroan sartu da. Sakea bolea zerantzutera, utxegin du, eta oso bizkor hasi zaigoen partidua da. 3 eta utxeko emaitzarekin. Sakea atera du Alberdik. Pasa eta falta. Esan dugu, pelotaleko hontan pasarik ez dela onartzen, eta markagailuan bat eta 3 daukago nahiz zuek pantailan huts eta bi ikusten duzuen bat eta 3. Ezkerrez esakean, Ibarlozak erantzun du. Oliden, lauterritik bikain jokatutakoa. 6tik, ez zuen urruti. Goiko txapa pelota horrek. Olidenek atzeratu. Ezkerrez etxekora Ibarlozak. Atzeratu indartxu Ander Muruak. Oso behartuta bosterritik airez markinarrak eraman. Txokoan muztu Muruak, jaso Alberdik. Muruak ezabalerak utzatu bai kantxarrien utzi dio jaso Alberdik. Ezkerrez eman Muruak Alberdik atzeratu. Arrimodudako pelota lauterritik atera Olidenek. Ezkerrez Alberdik. Markagailuan gogoratuko dugu urdinak 3 eta 1 doazela. Naiz hor 2 eta hutsekoa ikusten duzuen. 6. kuadrotik Olidenek atzeratu. Ibarlozak arrimodutakoa atera. Airez Murua. Zabaletik Alberdik. Bosterdian, Zabalera moztu zorain Alberdik, jaso Muruak, Alberdik atzeratu, Oliden, lautik, utzi Alberdik, Ibarlozak moztu. Ez du ondo jaso Olidenek, Alberdik atzeratu berriro, airez, nolala eramandu oriotarrak, markinarrak Ibarlozak atzeratu, erreboton dedik eskoa sartzeko, nahiko toki gutxi zuen, aldare eraman, moztu, txokora, Alberdik, eta markagailuan emitxe segitzen dugu, 3 eta 1 gogoratuko dugu, irabaztelari dela, Alberdi eta Ibarloza, ea markagailuko gora bera txiki hori konpontzeri daukagun. Oliden, Ibarlozak, huts, ezkerrez galdu duen pelota, eta markagailuan 2 eta 3. Ibarlozak ez izan du, eta markagailuan 2 eta 3 daukagu. Orantxe onda markagailuan 2 eta 3koarekin gogoratuko dugu. Alberdi eta Ibarloza horrelatu direla 3 eta hutsekoarekin. Eta orain 2 eta 3. Sake gaiztoa benetan Ibarlozak eraman duena. Atzeratu indartxu Muruak. Ibarlozarentzat gora berak. Eta barruan. Nahiko egin du markinarrak. Orain ezkerrez etxakora. Muruak atzeratu.
Lauteretik Ibarlozak. Olideren azkarka da. Zainen edarki jarri den ametxe zabalean. Ibarlozak zabaletik etxokora. Ezkarrez atzeratu muruak. Botea ikusten duzu. Genian pelotaleko ondan. Pelotak darrekorrez gutxi bile Ibarra daukala. Eta ikusten duzu, botea egiten duen tokitik gehienez 4-5 metro baino ez dela ibiltzen pelota. Edo 6. Ez da? Ibarlozaren pelotaka da. Zabaletik. Oliden. Ondo aratz. Joren Alberdi. Ezkarrez. Aratz Oliden. Ibarlozak. Lauterian indartxu berriro Oliden. Jaiotze zoriotarra Oliden, naiz ainorkako pelota elkartearekin dabilen. Eta Joren Alberdi, esan dugu, jaiotze zizurgilkoa, baina Andoaingo Gazteleku taldearekin dabilena. Hor da ezkarrez emoztu zemurua. Jaso Alberdi. Burua bolea zetxokoan arroegi. Ezkarrez Ibarlozak ondo jaso. Lautik Olidenak atzeratu. Ibarlozak seitik eman. Indartxu benetan. Azte pelotak alko de Olidenak errebotara. Boti boleaz. Ondo Ibarloza. Horreman sartzera zijoan bete-betean eta ara. Orain ezkarra irez galdu. Tanto bikaina ikusi duguna. Hemen pelotari gero profesional izaten diren askorentzat bada ikasteko toki bat. Pelotaleku hau atzelariek bereziki aireko jokoan defentsan majo segiatu behar direlako. Eta ikusi ez du olain, Jon Alberdi nola sartu den. Sakea bolea zerantzutera, eta hori da beste jokaldi bat. Afizionatuak ere, gerozetak ere gehiago egiten duten, eta bakarrik afizionatuak, gazteak, eta esaten da, zer ikusi ura ikasi, eta askotan profesionalena ikusten dutena, telebista bidez bereziki ura da, gero ikaste duzera. Ander Muro akatzen jarritako pelota, eta markagailuan buelta eman diote. Galtzen hasiera 3 eta huts, Murua eta Oliden, irabazten ari dira 4 eta 3koaz 4 tantoak segidan egin dituzte. Sake atera, Ibarlozak ezkerrez tuiztu erantzun du txokora. Muruak atzeratu berriro, tanto. 5 eta 3. Muruak atzean egindakoa. 5 eta 3ko emaitza. Markagailuarekin gorabara batzu baditugu, entzule baino. Lasai, esan dugu. Gaur hemen denontzat dela lehenengo eguna. Eta seguru nago, oraindik eta ere, ikasten jarraituko dugula. Eta beraz, okerrak egin baino lehenagotik erea barkamena eskatzen dugu. Nahi denok ere, alegin zintzoa egiten ari garen. 5 eta 3 irabazten Muro eta Oliden, Joren Alberdi eta Ibarlozaren kontra, azter gantxoa sartu duera da, jaso Joren Alberdik, beste okera bat, ez zabaleak berak ezkarraz maztu eta erikaina. Joren Alberdik egindako tantoan. Ez zuen erreza, Muruaren gantxo eri jasotzea, jaso bakarrik ez, gero berak, tanto abokatu. Alberdik egindakoa. 4 eta 5. 4 eta 5. Eta utxarte txiki bat, hemen peloteriak hartzen dutena. Eta guk ere, utxarte txiki bat hartuko dugu, markagailuak gogoratuz, Joren Alberdi, Ibarlozak 4, Ander Muro Olidenek 5.
Hartu beharreko lehenengo utxartea hartu dute protagonistek eta argiltzen gera. Alberdik egindako tantoak utzi digun Augusto Enarekin. Alberdi eta Ibarrozak 4, Murak eta Olidenek 5. Esan dago, multzo bakoitzean 4 bikote daudela, bikote bakoitzak 3 partidu jokatu behar dituela, lehenengo galtzeak ez du ezer esan nahi, lehenengo irabazteak ere ez du ezertxo ere esan nahi. Beti ere badagoelako norbaitek 3 irabaztea, eta gero gelditzea 3 bikote garaipen batekin. Eta baita ere gerta litekeelako 3 bikotek 2 garaipen izatea eta 1 garaipenik gabe suertatzea ere. Baina beti ere lehenengo irabazten baldin bada, hobe. 4 eta 5 eta tanto jokoan da. Olidenen pelotaka da. Ibarlozak, eskuinez jetxi. Pelota bila, Murua, 5. kuadrora doa. Ibarlozak, lauteretik ezkerrez ondo. Olidenek arrimatutako ezkerrez atera. Alberdik, dautik temperaturako xoa daukagun. Pilotaleko hau, lehen esan dizuet, urte askotan fortiza bakarri zuela. Horrentxe, 100 urte, ezkerrarma jarri zitzaiola. Eta urte askotan, pelotaleko hau irekie izan da. Gero estali zuten, eta lehen goitik bai estalia, baina armaien erdia, hori aigezagalean dago. Ibarrozak beste pelota da galdu du. Eta markagailuan 6 eta 4. Muro eta Oliden irabazten. 6 eta 4arekin. Sake Ander Muruarentzat. 18 urteko arrasatearra. Sake erdi atera du. Ibarroza jaso. Maoztu Muruak. Ibarrozak hau ere jaso baino gehiegi. Ibarrozak galdu duen 4. pelota. Ibarrozak gora. 7 eta 4. Estatistikari begira. Muruak 2 tanto egin ditu. Olidenek 1 egin du. Alberdik 3 egin ditu. Oitatik basakearekin sake bat ere galdu du. Eta Ibarrozak 4 galdu ditu. Pelotaka da bikaina Murorena. Ezkerrairez markinarrak Ibarrozak eraman. Indartxu Olidenek pelota loratua. Ibarrozak eraman. Muruak biparetaka. Zabaletik kontrakantzatik jaso Alberdik. Ezkerrez ez du gozatu. Txokoan gelditu zaio. Atzera Ibarrozak ezkerrez. Utxeki Olidenek. Eramatako pelota zen hori. Olidenek galdu duen 2. pelota. 5 eta 7. Ematen du markagailurako gerituen gora berak ere konpondu ditugula. Konpondu direla. 5 eta 7. Joren Alberdi sakean. Lautardian botegin. Sakea lautardian jarri du. Ezkerrez erantzun Olidenek. Eman Alberdik. Eta utxegin Olidenek. 6 eta 7. Olidenek galdu duen 3. pelota. 6 eta 7. Markagailuan 3 eta 8 aurreratu dira, Joren Alberdi eta Ibarloza. 3 izan da orain hartzeko berdinketa bakarra, ez dakit, 7. izango dugun 7. bigarna, momentuz 6 eta 7. Ibarlozak atzean jarri. Oliden. Ezkerrez markinarrak lauteretik ondo. Bikain berriro azte pelotaka da Olidenena. Errebotean sartu horretik Ibarrozak ezkerrez eraman du. Muruak atzeratu. Ibarrozak eraman gorriak ari gira tanto dominatzen. Olidenen beste pelotaka da bat, markinarrak ez dakit, hemen iratxikak egoten dira, nahiz epaile ere kosta egiten zegin agiaztea. Boleaz, nola eraman du Olidenek, biparetakoa Alberdirena, jaso, ezkerrez Alberdik atzeratu. Boleaz Muruak, atzelari hilaretarako jarria geneukan, Alberdik zabalera. Bota dejada Oliden atzelariak, zabalean da. Zabaletik zabalera jokatu da, son hasien dijo tantoa. Muruak Ibarloza jaso. Muruak orain biparetakoa, Alberdi. Ia gorputzen sartu zaio pelotan, nola eraman du. Atzeratu Muruak, hau da tantoa. Ezkerrez Olidenen pelotaka da. Lautik Ibarloza oso ondo. Bikaina hemen zabalean jarri du. Sekulako tratu hartu dute protagonistak etanto ondan. Eta azkenean Ibarlozari apuntatzen diegun tantoa da.
Eta markagailuan daukagun bigarren berdinketa. Zazpina. Aimar Ibarloza. 19 urteko markinarra. Lau pelotari hauetatik, 3, Muro Lider eta Alberdi 18 urterekin, eta Ibarloza 19 urte bete berritan. Bitxikeria modura esango dugu, lau pelotariak ere 2000 urtean jaiotakoa direla. Sake Alberdik atera eta Olidenek erantzun. Ibarlozak lauterritik, errebotetik gertu, botiboleaz erantzun nahi Olidenek baino ezin, eta Ibarlozari apuntatzen diegon tantoa da, 8 eta 7. Azken 2 tantoetan, markinarra protagonista. 8 eta 7. Egunero gogoratuko dugu, ara, justu gainitu du pelota horrek 3. kuadroko marra, lehen luzegi atedu Sake Alberdik eta balda izatetik etzun urdi. Nioen egunero jaialdiak 7 izango ditugula, eta egunero eskainiko izkizu dugula, streaming bidez, jokatzen diren 2 partiduak eta 2 finalerditera iristen direnean, emazkumezkoak ere sartuko dira orduan, 4 txapelketan, eta emakumezkoen partidak ere bai. Ibarlozak atzeratu. Oliden. 5 jaso. Kantxa erdian Ibarloza. Ezkerrez aratz Olidenek. Kantxa erdian. Aimar Ibarloza zabalera jokatu, aire sartu da Muroa. Joren Alberdik atzeratu. Arriba dudako ezkerrez ondo atera du Olidenek. Ibarloza zabalean. Txokora, aze, pelota boztu duen intentzi guztiarekin gainera. Tanta izatetik ez zuen urruti, baina harren egon da Ander Mura horrelaria eta eraman. Joran Alberdik, biparetakoa, jaso Murua zabaletik zabalera jokatu, Ibarlozak hau ere justu baino eraman, atzelariak orain, biparetakoa jokatu nahi izan du, baina ez zaion da atera. Hori den alaikin dut hor, biparetakoarekin, eta utxegin egin. 9 eta 7, 5 eta utxeko partziala ordinuntzat. Galtzen zeuden, 7 eta 4, irabazten ari gira, 9 eta 7. Ezkerrez Olidere sakea jaso, Joren Alberdik, lautik atzeratu Olidenek. Ibarlozak, maztu zabalera Murak ondo. Ibarlozak ondraketxati dejada bota zabalera, jaso egin du Muruak. Ezkerrez Alberdik, Olidenek ezkartu aitere. Ezkerrez Ibarlozak lautik. Moztu Muruak, Ibarlozak lautik jaso. Indartxo atzeratu du Olidenek, Ibarlozak ezkerra ere zeraman. Moztu Muruak zabalera ondo ez, Joren Alberdik txokora, eta tanto. Berea meritua. 10 eta 7. Esan dugu, lehenengo tantoetan, kosta zaigula, markagailuarekin asmatzea, baina asmatu dugu. Nioenara, bisitan etorri zaigulako, joan den igandean eren egun. Atano pelotalekoan debut egin zuen Inigo Bikuña, Donostiarra bera, Gorsa auzokoa, baina pelotari urte asko hementxe. Antiguan egindakoa, Izurungo pelota eskolakoa, naiz azken urteetan, amezketan aritu den. Ongi etorria Inigo Bikuña bere etxera. Berak ere gaur hemen izango diren lagun asko, bai lagun eta bai kontra izan ditu. Bikuña berare hemen txapeldun izan dako dugu. Txapeldun ondoko ere bai. Baina jarrai izago norketarekin. 10 eta 7koarekin. Ibarlozak 5 eta beste bat ere ez da debutatu zaharra. Julen Ekiguren Azpeitiarrak San Juan egunez egin zuen debuta. Eta bera ere hemen txapeldun izan dako da. Hori azken urtekoak aipatzea aldera. Baina historian oso atzera joan gabe ere, ze tanto sartu duen Ander Muruak. Zabalera bota dio Joren Alberdik eta berak zabaletik txokora bikainak egin du. 8 eta 10.
Nien oso atzera joan gabe ere, hemen txabeldun asko izan dakoak baitugula. Aimar Leizola eta Abel Barriola eta hoik elkarrekin dikote osatuz. Etena daukagu markagailuan 8:10 daudenean, pelotariek utxarte txiki bat hartzera erabaki dute. Markagailuak goratuko dugu. Ander Muruak eta Aratzolidenek 8, Jon Alberdi, Aimar Ibarlozak 10. Bueno, eta hemen geroko partidurako peloteriekin Iker Espinol, Antxona Pesetxea, Iñaki Irola, Jorge Sánchezekin ari ginen euren fitxak, euren lizentzek ikusiz eta datok egiaztatuz, eta hortan ari ginela urrinen zatanto. 11:08, Alberdik atera duzakea, Airez erantzun Muruak, Alberdik atzeratu, Olidenek eskuinez eman, Ibarlozak lauterritik, Zabalean jarritakoa jaso Muruak, Ibarlozak bostetik eman, kantza erdian dabil pelota, atzera Olidenek, Ibarlozak azkarrez atera, Olidenek bostetik, markagailua 11:08 urdinentzat galtzen egon dira 7 eta 4, eta hortik 7 eta 1 partziala egin dute. Olidenek atzeratu, arrimatu, Ibarlozak lauterritik ondo jaso du. Goiko txapa azpaldimazen urruti ere. Muruak atzera azkarra Jon Alberdik. Oliden, fetxiz pelota. Alberdik keinu egin. Ibarloza. Lauterdik ondo atzeratu da rebotan sortuko da pelota. Eskua sartzeko toke izan du Olidenek. Ibarlozak lautik. Murua. Hirugarren kuadroan. Ibarlozak pasoko arrastun dotik eraman. Muruak atzeratu. Markinarrak ezkarrez zabalera. Olidenek zabaletik etxokora. Jon Alberdik lautik jaso. Eskuinez indartxu Olidenek. Intentzio guztiarekin aurrean utzi di Ibarlozak jaso Muruak. Ezkarrez Alberdik. Bigarren botean izan dela eskatzen duan Muruak. Olidenek atzera. Boleaz Ibarlozak eraman. Muruak biterritik. Ezkarrez Ibarlozak intentzio guztiarekin zabalera kanpora ordea. Azko arreskatu dor. Aimar Ibarlozak. Baina kanpora bota du pelota. Eta markagailuan 9:11. Sakea Ander Muruarentzat. Antigoko pelota txapelketaren 71. edizioan gaudela, gogoratu baino ez. Eta partido dauden 19 egunetan, gaur dugun lehenengoa, 19 egunetan zuekin izango gaituzuela ere gogoratu baino ez. 10:11 azkeneko tantoa, Ander Muruak sakari esker lortu du. Sakez egindako lehena. Sakez egindako lehena, berak, zelen Jon Alberdik ere sakarekin batekin behitu. Ibarlozak ezkarrez erantzun, atzera indartxu Muruak. Ibarlozak ia arrebotera zijoan, eraman du, ezkarrez txokar, ez du ondo utzi. Murua aurrelari gorriak, eta gero aukera Jon Alberdik atzean jartzeko, boleaz Olidenek ez zileraman 12 eta 10. Askotan gertatzen dena, egindako okerrak garesti ordaintzen direla. Sake atera du Jon Alberdik. Ezkerrez Oliden lantzuna gora. 13 eta 10. Sakez bere bigarren tantoa. 13 eta 10. Orda Jon Alberdi. Atera du sakea. Ezkerrez Olidene jaso. Ibarlozaren pelota kada ona da. Lauterdian bote egin ezarrido. Olidenek atzeratu. Ezkerrez Ibarlozak. Pelota bila Mura bere lagunari laguntzera. Ibarlozak lauterritik indartxu atzean ondo jarri du.
Olidenek nola eraman du. Ibarlozak lautik atzera. Olidenek eskuinez. Laut erdian Ibarloza berriro gozatuz. Ezkerrez orain, Ibarlozak. Burua. Atzera. Aurrean tanto bukatzera orduan, esango nuke. Ausardia gehiagorekin dabilela. Jon Alberdi, orain buruak. Zabaletik atzeratu. Ibarlozak jasota barruan. Lehenen guztia genuen, kanpara joan gotezen, oinez, ondo rentu da pelota. Atzera buruak, sotamanoz, bikain Ibarlozak, arrimatutakoa, ezkerrez ondo atera du. Oliden atzelariak, Ibarlozak hau ere atzera. Gogoratuko dugu, eta ez bakarrik orain streaming bidez, Antiguoko pelota zaleok, bere Twitterra ere baduela, Antiguoko pilota zaleok, eta hortik jarrai dezakezula txapelketa guztia. Ez bakarrik gaurkoa, baizik eta egunerokoa, partidun aurrerapena, elkarrezketak, beretik ikusteko gero izango zuen Antiguoko pilota zaleok, Twitterrean. Atzeratu indartxu muruak. Bolea zeraman Ibarlozak. Ezkerra zaren Ibarloza bera zabalera. Olidene jaso atzeratu. Bi urdintzat arazoak. Biak joan dira. Jon Alberdi eta Imarri Ibarloza. Pelotaren bilazkenen Ibarlozak eraman du. Oliden atzean indarrez jarriz. Moztu zabalera Ibarlozak. Orain urdinak dominatzen. Dejada intentzio guztiarik emotatoka Markinarrak. Biparetako aderra izan da. Ander Muruarena. Jon Alberdi iritsi da, baina oso justu. Eta 11-13. Muruak egin duen laugarren tantoa. Sakearekin bat. Jokoan beste 3 egin ditu. Amaika eta amairu. Muro eta Oliden, Garriko Gorriz daudenak 11 dira. Jon Alberdi, Imarri Ibarloza, Garriko ordinez ditugunak 13. Eta gero gogoratuko dugu, nagusien mailakoan, Iker Espinali, Iruñarra, honek ja 23 urte, baina berarekin hariko den atzelaria oso gaztea dela. Orain promesara ditugunak baino, oraindik eta ere gazteago. Antxona Pezetxea. Goizuetarrak 18 urte bete berria ditu. Eta hemen txapeldun, gaur egun azperekin, profesionaletan erabilen, Julen Ekikurenekin lortu zen igazko titulua. Zak atera dugu. Muruak eta Ibarlozak ezin erantzun. 12 eta 13. Zakarekin bigarren egin du Muruak. Guztira 5 tanto daramatza. Ander Murua Arrasate Arrak eta Bergarako pelota eskolarekin dabilenak. Hor da Murua. Hartu abaila, lauterdian bote egin, sake erdira atera du, Ibarlozak ondo erantzun eta arrimatutako pelota jarri. Lauterdik Olidenek atera. Ibarlozak gozatu zederki atzera, 6. kuadroan Oliden. Ibarlozak atzera. Olidenek nola nahiko behartutara bandu ez da txarra Jon Alberdirentzat, moztu txapa gainean, ona da. Atzera Muruak, ezkerrez Ibarlozak. Muruak eskuinezko. Ibarlozak bosteritik eraman. Eskuinez Olidenek, hau errebotera dijoa. Ibarlozak eraman. Jendeak, pelotazaleak asko eskertzen du. Errebotean sartutako pelotaren bat orosla bueltatzen dutenean. Moztu ezkerra irez zabalera. Muruak jaso. Alberdik eta ben berak atzeratu. Ezkerra irez Oliden. Ezkerrez Ibarlozak atzeratu. Markagailoan 12 eta 13, horra 11 eta 13 ikusten balima duzu ere. 12 eta 13 gorriak 12 dituzte. Urdinak 13. Murua jetxi pelota. Jon Alberdik lautik atera. Eskuinez Olidenek eman. Ibarlozak zabalera.
Olidenek zabaletik txokora. Txokoa jarri. Julen Alberdik eta tanto. Berea meritua. Naiz pelota hortara murua oso behartuta iritsi da. Berak ezkerrez jokaldi egin egizan du. Eta berriro markagailua ondo daukagu. 14 eta 12. Esan dugu, hemen ari geran guztianetik ere, lehenengo alegina dela, streaming bidez partidu bat ematearena, bai, Iñaki eta Ander Etxeniketena, gainerako laguntzaile guztiena, eta nebea ere bai, beraz, gaizki esanak eta gaizki egindakoak barkatuko dizkiguzelakoan, eta egunetik egunera hobetuz joango geralakoan. Markagailua 14 eta 12 izan bezala Julen Alberdi eta Aimar Ibarlozarentzat. Aratz Olidene jaso. Ibarlozak lautik, kantxardia motea. Jaso baitere kantxardi erditik Olidenek. Baina ezkarrez, Ander Murua. Julen Alberdi zehondo utzi duen txokoan, antzeman dio, Olidenek zegin bertzuen eta bai ondo harrapatu ere. Sotamano Ibarloza bikain. Eskuinez, Ander Muruak, Ibarlozak arrimadutakoa, azalako biparetako aterazaion efektu eta guzti Ander Muruari, eta tanto, 13 eta 14. Ander Muruak egindako 6. tantoa, eta beste utxarte bat daukagotako ere atxeen txiki bat hartu behar dugu. Markagailuak gogoratu zentzule, ikusle, Ander Murua, Aratz Olidenek 13, Julen Alberdi, Aimar Ibarlozak 14. Hartu beharreko atxeen hartu dute peletariek eta markagailuan 13 eta 14koarekin gaude, 13 dituzte, Muruak eta Olidenek bat gehiago 14, Julen Alberdik eta Aimar Ibarlozak. Ezkerrez Ibarloza markina rasak erantzun. Ezkerrez Murua aurrelariak. Txokoan Julen Alberdik, ezkerrez Muruak ormari lotuta hor da pelota. Bosteredik Ibarlozak. Erditik atzetzik Olidenek, txapagaina noztu Ibarlozak. Jaso Muruak, Julen Alberdik ezkerrez atzeratu. Olidenen pelotak da, bikaina benetan. Errebote ondoan Ibarlozak, eskua sortzeko tokia bai, baina pelota kanpora. Meritua Olidenena. Markagailuan 14. Partidu orekatua. Berdinketa kutsiko ala ere. 3 agon dira. 7 agon dira. Eta orantxekoa 14koa partiduko 3. berdinketa. Ibarlozak sake ezkerrez erantzun du. Olidenen pelotaka da. Ez da errebotatik urruti izango. Errebotera Ibarloza ze eman duen. Bikaina eraman du. Txokoan Julen Alberdik. Ezkerrez atzeratu Olidenek. Ibarlozak eskuinez. Oliden. Ibarloza bostetik eta arrimatu. Ezkerrez Olidenek. Julen Alberdi pelota bila 5. kuadrona. Ezkerrez Oliden oso ondo. Ibarlozak eskuinez. Ezkerrez Olidenek Alberdi keinu egin utzi Ibarlozari. Honek atzeratu. Eskuinez Oliden. Ibarloza bostetik. Aurreko kuadroetako tanto gutxi ari gara ikusten. Baina partidu gogorra dela inolako zalantzarik ez dauka. Ezkerrez Muraren biparetakoa kontrakatzen zai Alberdi eta jaso eta txokora. Ezkerrez atzeratu. Muruak eta eraman Airez Ibarlozak. Muruak hau ere atzera. Airez Ibarlozak eraman. Muruak ezkerrez txokoan utzi. Julen Alberdi itxi bai, baino ez jaso. Meritoa Muruarena 15 eta 14. Markagailuari buelta eman dioten. Galtzen zeuden 13 eta 10. Galtzen zeuden 14 eta 12. Irabazten ari dira 15 eta 14. Sakea Ander Muruarentzat. Bina tanto lortu dituz sakez. Ander Muruak bi, Julen Alberdik bi. Eta Julen Alberdik okar bat ere gendu sake bat luztegi ateratzean. Sake ateratu Ander Muruak, Ibarlozak ezkerrez eraman. Murua. Eskuinez. Ibarlozak seiterritik ezin. Muruari ematen digon tantoa.
eta 16-14. Bere dugu gainera hemen laukote ontako regularrena. Pelotari galdu gabe. Egia da, pelotaleku honek dituen ezaugarriekin normalean aurrelariek oso gustoko duten pelotaleku izaten dela, eta atzelariek beren ahalak erakusteko modu gutxiago izaten dutela. Hantxe bezalaxe, horratzean muro jarritako pelota eskarbolea sartu da, Aimar Ibarloza eramatera baino ezin 17 eta 14. Boste dautzeko partzialarekin. Atzelerako ia tarteri gabe. Zabalea mote egin Ander Muroak. Sake atera du eta Ibarlozak gora! 18 eta 14. Sake ziru tanto. Esan dut, Twitterra baduela aurran ikusi dugu, Alberdi atzen ikusi dugu, Zilipurdik aurri bilira pelotariak, eta azkenean Edorta Murua, Ander Muruak barkatu, atzen erabaki du 19 eta 14. 19 eta 14. Ja. Ez algea ematen nahi. Arazo txikiren bat izan dugu, konpondu delakoan, eta tantoa gorriero detorri da, 20 eta 14. Sakea Ander Muroarentzat, Muro eta Oliden dira 20an, eta Jon Alberdi eta Ibarloza 14an. 8 dautzeko partzialarekin, sake atera du Ander Muroak Ibarlozak erantzun. Muroak hortxe kantxarrien utzi, Jon Alberdik ezkarrez etxokora. Atzetik etorriz eta ezkarrez Zabalda jokatuz Oliden. Jaso Ibarlozak. Seitik ezkarrez ezin. Olidenek Ibarlozari ematen diogun tantoa da, markagailoak orantxe erakusten digun 15 eta 20koa. Azken momentuetan dagoela neurketa esango genuke, ezertxore erabaki gabe hori bai, naiz egorriak, Muruak eta Olidenek oso gertu duten garaipena, 20 eta 15 irabazten ari girolako. Alberdiren sake erantzun du Olidenek. Ibarlozaren pelotaka da atzera. Olidenek eraman. Alberdik ezkarrez. Olidenek atzean jarri. Ibarlozak ezkarrez zui. Matuntzen gora joan zela, baina ondo horrenditu da pelota. Muruak atzean jarri gaur, Ibarlozak eraman. Muruak keinu egin. Oliden ez du gozatu. Jon Alberdik ezkarra irez. Muruak eskuin ezatzera. Ezkarrez Ibarlozak. Ezkarrez Olidenek. Ibarlozak kantxarritik jaso. Indartxo atzeratu Olidenek. Ibarlozak ezkarrez arrimatu zaion atera du. Olidenek jo eskuin ez. Ibarlozak utx eta 21 eta 15. 21 eta 15. Tanto bakarra dute garaipena. Ander Muruak eta Aratz Olidenek. Eta gogoratuko dugu multzontakoak Larrazabal eta Ekain Etxeberriare badirela eta Gutierrez eta Santa Maria ere bai. Sakea galdu ara. Gutxia. Sakeetan falta bana egin dute. Muroa galdu den estraineko pelota. 16 eta 21.
Julen Alberdik atzean jarritako sakea. Erantzun hori denek. Ezker Julen Alberdik txapa gainean moztu. Muruak txokora. Alberdik txokati txokora jokatu eta tanto. 17-21. Amazazpita, 21. Luze dijoa azkenerako norketa. Zazpiak puntuan zirela ekintzaio Antigoko 71. txapeketari. Honek esan nahi du, 46 minutuz lanean ari girela pelotaia. Alberdi sakean, atera du. Seiterritiko liderek erantzun Alberdik txokoan, ezkerrez Muruak atzeratu. Ibarlozak bostetik ezkerrez, Murua pelota bila, irutor dira. Ezkerrez Ibarlozak, Zabala dator, Muruak atzera. Ibarlozak lauterritik. Ondo aliden. Ibarlozak eskuinez. Eskuinez eman alidenek. Ibarlozak jaso. Murua bere lagunari arranza pixka batera joan da lauterri da pelota bilatatzen jarri. Ibarlozak jaso. Muruak ezkerra zutx. Eta 18. Partidu guztian oso xuxen ibili da. Murua eta azkenengo bi pelota berak aldo ditu. Bat utxegin duen sakearekin. Eta azkena orain galdutakoa. 18 eta 21 gustu ematen du. Momentu ere ematen kamarak ikusleak enfokatzen baldin baditu, ikusiko duzue zeinen dotore daukagun gaur ere Antigoko pelotalekoa. Ara! Ze biparetako eder sortu duen Julen Alberdik eta emozioa daukagola markagailuan, emozioa ikusle. 19-21. Horregon dira, bostantoko errentarekin 21 eta 16, hor daude bi tantoren errentarekin 19-21. Orain ikusle zeraten hori, hortxo bat ere bai. Udan zehar onuntzara etortzeko aukera baldin baduzue, argazki lehiaketa bat ere badauela, Antigoko pelotalekoan hortarako atera behar dira argazkia. Saria, Txiren elkartzea jarritako lehiaketa da, eta saria 200 eurotako. Bostetik Ibarlozaren pelotaka da. Ezkerrez Olivenek eraman. Markinarra Ibarloza. Bostetik Zabaletik ezkerremara bideli iskuinez sartu dela ere Oliven. Ibarlozak ezkerrez, oso ondo atzean jarri. Antxarrien, bosterritik Olivenek ezkerrez Ibarlozak. Partia zeren ikarrezko txisparekin izan dugu Julen Alberdi. Gero, Mura nagusitu zaio, baina azkeneko tantotan berriro, Julen Alberdi zizurki indarra oso ondo ari gara ikusten. Olivenek atzera. 19-21 neurketa, aukerako pelota Muruak utzi Oliveni, honek atzera. Ibarlozak ezkerra ere zeraman, Muruak arrimodutako azkerz nahiagoa berak atzeratzea. Zeitik Ibarlozak, biparetako aire zondo. Muruak, orain berak etxokora, Zabalean nahi txapa. Tanto eginda ikusi du Ibarloza Markinarrak, ez zineraman, eta hortxe joan zaigua. Txapaketa ontako lehenengo partidua, 22-19. Bueno, bantzule, lehenengo eta ikusle, lehenengo partiduak eman beharrekoa eman du, eta horreko goratuko dugu. Muruak eta Olivenek lortu dutela, 22-19 azte garaipena Julen Alberdi eta Imar Ibarlozaren kontra, eta bigarren partida orain izango dugula. Hau ja, nagusien mailakoa. Bi pelotari Nafar, Iker Espinal eta Antxona Pesetxea, beste biratik bat Gipuzkoarra, Iñaki Lola, eta beste Arriosarra Jorge Sánchez. Hautatik bi pelotari, bikote baitz bakoitzean ja eskarmentu gehiago duena,
Iker Espinaleko 23 urte bai dauzka, 86koa da, 1986koa, Iruñakoa, Uharteko pelota eskolakoa, eta beste bikoteko atzelari Errioxarra, Jorge Sánchez. Hau juistu da, Iker Espinal baino, 25 egun gazteagoa. Jorge Sánchezek, otsailaren 15ean bete zituen 23 urte. Gatozen bikoteak aurkeztera, Iker Espinal Iruñarrarekin, Antxon Apesetxea, Goizuetarra, etorkizun edarreko pelotaria, 18 urte bakarrik dituena, urtarrilen 25ean bete zituen 18 urte horiek. Eta aurrean Espinalek izango duen kontrarioa, bidanikoa, Iñaki Elola, Tolosako aurrera klubeko pelotaria da, 20 urte ditu, urriaren 31an beteko ditu 21 urte, eraz Iker Espinal, Antxon Apesetxea, Elola eta Jorge Sánchezen kontra. Txapeketan zehar egia da, aldaketak tamalez, derrigorrez suertatzen direla, batetik txapeketak sasoi honetan toki askotan direlako, gazteagoentzat partidak ere asko izaten direlako, eta desioak eta ondoezak eta eskuetako minak ere behar baino gehiagotan etortzen zaizkielako, eta oraintxe bertan dauden multzoetan ez harritu, txapeketak aurrera egin ala, aldaketak egotea. Hemen gogoratuko dugu multzo honetan, Espinal Apesetxearekin eta Elola eta Sánchezekin batera, Esposito Elizegi eta Zubiria Iker Elizegi. Bi Elizegi ditugu, Iker Andoaingo okerrez balimanago, eta bestea Zegamako okerrez balimanago. Eta ben, Zubizarretak zuen toki txapeketan, baina lauterdiko kaiola mastarrean, orkatila bihurritu zuen, da hori dela eta azken orduko inkorporatzea izan da Iñaki Elola dela. Iker Espinal eskarmenta handiarekin dugun pelotaria, torneo askotan ibili dena, Antxon Apesetxea oraindik ere asko betu behar duena, noski, baina etorkizunari begira berarekin kontatu beharra dagoena. Atigoko pelotaleku kutxuena benetan, urte guztian atea zabalik dituen ez bakarri pelotarako, hemen auzoan, omoentzat jolasleku bihurtzen da sarritan, eta gurasoentzat bilgunea ere bai. Izango dugu ikusleren bat berandu etorri zaiguna, gogoratuko dugu, pelotaleku honek duen azkarparetak justu aurten, betetzen dituela 100 urte, 1919an. Ordurate plaza zen hemen, beste herri askotan bezalaxe, Eliza ondoan zegoen plaza, eta gero orainen urte, ezker paleta garri zitzaion, eski frontisa lehengoak eta gaurkoak zer ikusirik ez dute, pelotaleko oso berezia, batetik neurrietan, luzeran 23 metro terdi dauzka, zabaleran 10 metro terdi, erazen luzera eta zabalera esango genutuke deskonpensatuak bai, baina materialarekin asmatzen duzunean, noski, ez da hortako inolako aitzakiarik. Eta frontis eta azker paretaren altura, 7 metro eta 75 zentimetrokoa da, hori bai, ezker paretaren altura, 4 kuadro bitarte. Ze gero bera egiten baitu hor, kurba bat hartuz, eta behin lauteretik atzera, ez dakit zematen ibiliko da, 5 metro tardi, 6 metrotan horrekoaren bat. Beraz, bigarren partidua astera, epaileak Mikel Txoperena Nafarra
jantzikoa, pelotari profesional izan dakoa, eta Antigoko pilotalekuaren ezagutza handia duena, besteak beste hemen urte baten ere, era pelota aukeratzaile izan genuelako, eta berarekin Inigo Labaka, anoetarra, pelotaren aurkezpena berehala egingo dute, eta lanean laster izango ditugu. Lehenengo norketa nahiko luze joan zaigu. Ia 50 minutuko iraupenarekin izan da. Eta orain, ea ze ikusten dugun bat. Lehenengo promesa mailakoa eta hau elitekoa. Aurkezpena bosgorilletatik ere egiten. Errioxatik etorritako pelotaria. Askotan esaten da bai, ez dakit nungo pelotariak eta badekit egia da Gipuzkoarrak aurten nagusitu zen dutela, baina egia da bentsa bertan ere profesionetan Gipuzkoarren momentua handia da, eta etorkizunari begira ere badatoz, eta nioen Gipuzkoarrak gertutik. Goizuetarra daukagun apezetxa ere ez da urrutik etorri, Espinalen kasuan Iruñetik etorri da, baina Sánchezen kasuan, Jorge Sánchezen kasuan, San Cosmeko pelotaria, Logroñotik eskertzeko da. Iaz txapeldun izan dakoa, orduan Julenekin gurenekin izan zen, eta iaz promesatan titula lortu zuela eta noski, aurten hemen antolakuntzak alorabak edo. Nagusiekin batera jartzea, naiz 18 urte baino ez dituen. Egin berreko aurkezpena egin digu termi lagunak, pelotariak gogoratuko ditugu Iker Espinal Iruñarrak 23 urte, bere atzelariak Antxona Apezetxeak 5 urte gutxiago, bada zerbait maila hontan, bateko 23 urte eta gaztea dat, besteak noski 18, biak urtarrilekoa dira gainera. Espinal 86ko urtarrilaren 21koa, eta Apezetxea 2001ko urtarrilaren 25koa. Eta beste bikotean, Iñaki Elola Bidaniarrak 20 urte ditu, eta Jorge Sánchez Errioxako San Cosmeko pelotariak 23 urte dauzka. Goazen bada, Leon Castilloak sakea gorri eman die, eta Iker Espinalek aterako du sakea. Hor da, leheneko tanta jokoan, elite mailako partiduan. Eta ia ikusi dugu, Elolaren intentzioan alako diren. Sakea bolea zerantzun du. Ezkerre Sánchez jaso. Antxona Apezetxeak lauterritik. Sánchez lauterritik baitere atzera. Apezetxeak oso ondo zagutzen du pelotaleko 18 urte bakarrik izateko. Hor dago izuetarra ezkerrez. Elolak txekoan. Apezetxeak ezkerrez zabalera ez du bateri ireki. Beste pelota bat Elolak orain zabalera moztu duena, Iker Espinale jaso. Zabaletik ondo jarri batzean. Sánchez ez da ondo jarri pelota hori erantzutena. Atzera Apezetxeak, ezkerrez huts Errioxarrak. Bat eta huts. Gorriak Espinale eta Apezetxe irabazten. Sánchez egaldutako pelota izan da. Bat eta huts. Hor da Iker, sake atera du, bolea zau ere Elolak erantzun. Apezetxea zabalera ezkerrez. Sánchez ekatzera. Ezkerrez.
Zabalera Lolak. Txokora Espinalek, jaso Lolak. Apezetxeak irutetik atzeratu. Zeian da. Eskuine Sánchez. Espinalen pelotak da bikaina, ez da arrebotetik urruti izango, Sánchezek ezkarrez eraman. Espinalek botera, biteritik atzeratu, Sotamano Zerrio txorra. Espinalek botera, iruteritik atzeratu. Airez eraman Sánchezek. Espinalek botera, atzera. Airez hau ere Sánchezek, ondo. Eskuinez Espinalek, tanto. Bi eta huts. Gorriak, Iker Espinal, Antxona Pezetxe irabazten, Elola eta Jorge Sánchezen kontra. Hor da Espinal. Atera du sakea. Ezkerre Sánchezek. Lauterretik Antxona Pezetxeak. Lauterdian Sánchez. Ezkerrez Apezetxeak. Sánchez Arrio txarrak eskuinez. Apezetxeak seitik ezkerrez Zabalera, Boleaz Elola. Ezkerrez Espinal. Sánchezek ustetik. Elola kuts. Espinalek kuts barkatu. Espinalek galdu egin du pelotao. Bat eta bi. Bat eta bi. Bat Elola Jorge Sánchezek. Bi dituzte Iker Espinal, Antxona Pezetxeak. Elolaren sakea Espinalek botera erantzun du. Ezkerrez ondo Elola, ondo baita Espinal. Sánchezek irutik. Apezetxeak eskuinez eman. Sánchezek ustetik eskuinez arro atzeratu. Txokoan sartu. Antxona Apezetxe eta ondo eraman du. Elolaren pelotaka da orain atzera goana. Ezin Apezetxeak. Elolari apuntatzen digun tantoa. Bina markagailuan. Bi eta utzi irabazten hasiera, baina orain binakoarekin gaude. Elola Sánchezek bi, Espinal Apezetxeak bi. Sakea bidaniko Iñaki Elolaren zaz. Lautaria motekin sakea atera du. Ezkerrez Apezetxea jaso. Sánchezek ezkerrez. Espinal. Lautik atzeratu. Iztu izan du eskua sartzeko tokia Sánchezek ezkerrez Zabalera moztu Espinalek Elolak ezin. Zakit irriste egin duen. Iker Espinali apuntatzen digun tantoa da. Markagailuan. Hiru Gorrientzat, Espinal Apezetxearentzat, bi Elola Sánchezentzat. Sakea Espinalek atera du. Boleaz oso ondo erantzun du Elolak. Ezkerrez Espinalek atzeratu. Zabalera otor pelota. Kontrakantxatik Sánchezek bosterritik jaso. Markagailuan binako azaltzen zaizue, baina gogoratuko dugu. 3 eta 2 gaudela. Ezkerrez Espinale dotore txokora. Sánchez iritsi eginda. Apezetxeak atzeratu. Elolak ezkerrik zeraman. Espinale Zabaletik. Boleaz Elolak utx. 4 eta 2. Asuma Baiona. Ja, Pantoa Gorrientzat 4 eta 2. Hor binakoa balin badaukazu ere, 4 eta 2. Gogoratuko dugu berriro. Gure lehenengo emankizunean gaudela. Eta guk ere behar dugula denbora noski. Gauza guztiak behar diren bezala martxa jartzeko. Sakearekin Espinalek egin du tantoa, 5 eta 2. Elola sartu da Boleaz erantzutera. Eta gora bidali du. Espinal. Sake atera du. Ezker Boleaz Elolak. Ezkerrez Espinalek. Boleaz Sánchezek eraman. Irutik Espinalen pelotaka da. Boleaz Sánchez. Ezkerrez Espinalek. Errebotean sartuko da. Boti Boleaz Sánchez ondo. 5 eta 2. Neurketa horren zule 2 eta 2. Bina saltzen baldin bada ere. Sánchezek ezkerra irez. Espinal. Bibaretakoa. Ez dakit. Epaiak ona izan dela zondu. 6 eta 2. Ez zuen txapa urruti pelota horrek. 6 eta 2. 5, beste bat, 6. Ondo goaz. Iker Espinal Antxona Pezetxeak 6. Iñaki Lola Jorge Sánchezek 2. Sake Espinalek
Ezker Sánchez de jaso. Espinalek ezkera irez. Elolak ezkera bolea zutx. Zazpi eta bi. Ba, ez dakit, baina martxa hontan neurketa hau bizkor joango zaigulakoan nago. Iker Espinal sakera. Zabalean bote egin, sake atera du. Sánchezek seitik ezkarrez erantzun. Bostean apesetxeak. Eta Sánchez Arrioxarrak goiko sarera. 8 eta 2. Sánchez galdu duen bigarren pelota da. Momentuz estadistika errepasatzerakoan, Espinalek sakez bat, jokoan 3, guztira 4 tanto egin ditu. Elolak bat egin du eta beste guztiak galdutako dira. Espinal berak bat, Elolak 2 eta Sánchezek 2. Sánchezek eraman. Ezkerrez etxekoan Espinalek, ezkerrez Elolak jaso. Ezkerrez Antona apesetxeak, boleaz Elolak. Apesetxeak 3 territik atzeratu. Eskuinez Sánchez. Ezkerrez apesetxeak atzeratu. Sánchez Arrioxarrak. 5 territik. Ezkerrez apesetxeak. Boleaz Elolak. Bikaina eman diatu tanto darra egin du. 3 eta 8. Hiru Gordinentzat, Elola Sánchezentzat, 8 Espinal apesetxeak horrientzat. Sakea Elolak. Atera du Bidaniarrak. Ezkerrez apesetxeak jaso. Laugarren kuadrotik atzeratu Sánchezek. Bolea zeraman apesetxeak. Ezkerrez Elolak. Apesetxeak bostetik. 3 territik atzeratu Sánchezek. Apesetxeak eraman. Elolaren pelotaka da. Apesetxeak Zabalean 6tik ez. Meritoa Elolarena. 4 eta 8. 4 Elolak eta Sánchezek, 8 Espinal eta apesetxeak. Eta bihar ikusleok badakizue arratsaldeko 7etan berriro ere hementsi izango dituzuela txapelketako bigarren egunarekin. Biharkoari dagokionez, Agirre Mailoa eta Uranga, Zabala eta Gaskueren kontra, eta Astiz eta Uriondo, Joritzegi Gurrenda, Mariez Korna, gaur egun profesionala den Jonen Ondaiaren kontra. 4 eta 8 hemen, Sánchez, ezkerrez Espinalek, boleaz giparetako batekin Elolak, Iker Espinalek utx. Zabaletik arrazek ikusi du, tanto eginda, jetxi bai, egi eta txapazpira. 5 eta 8. Sakea Elolak. Ordoan jaki. Zotamanoz erantzun du Espinalek. Atzera Sánchezek Espinalek jaso. Elolak bitterritik indartxo atzeratu du. Apesetxeak ezin. Jende hartera pelota. 6 eta 8. Bueno, urdinen bola da. Galtzen egon dira 8 eta 2. 4 eta utxeko partziala egin dute. 6 eta 8. Bitantara momentu zurbildu gira. Galtzen ari girenak. Elolak atera du sakea. Ezkerrez apesetxeak. Ezkerrez Sánchezek Zabalera. Apesetxeak indartxo atzeratu boleaz Elola. Espinal. Lauteretik. Sánchez erreboteko hormaren kontra jarriz. Eskua sartzeko txokik, ilegerik itzoka baina eraman du. Espinal aurrean, gaizki botatako dejada. Ezkerrez Elolak atzeratu. Apesetxeak eraman. Elolak irutik indartxu batzera, apesetxeak hau ere bai eraman. Elola nabarmen dominatzen eta txokoa berak erabaki du. Bikaina Iñaki. 7 eta 8. Elolak eta Sánchezek 7. Espinal eta apesetxeak 8. Lehenengo tantoak oso bizkor joan dira.
baina ematen du urdinak ere ja sartu direla arrastoan. Sake erantzun apesetxeak. Sánchez aurrera doa, ezkerrez eraman. Apesetxea bostetik. Lau terdian Sánchez. Bostetik apesetxea. Sánchezek indartsu atzeratu. Errobotoko zulan jarri apesetxea eta ezin. Arrioxarren meritua. Zortzina. Zortzi eta bi egon dira. Espinal apesetxea irabazten. Eta zortzina egituko. Ea norka osten duen berdinketa. Partiduko bigarren berdinketa. Binakoa izan da horrena. Eta eso bigarna, bolea zezaka Espinalek erantzun. Elola jaso. Ezkerrez Espinalen pelotaka da. Sánchezek ezin. Espinalen merituz lortutako gorrien aldeko tantoa. 9-8. Espinal apesetxeak 9, Elola Sánchezek 8. Antigoko pelota txaplaketa beri 71. edizioan. Antigoko frontoiaren ezkerrokonak 100 urte betetzen dituen urtean. 6 Sánchez, Espinal, maztu zabalera, Elola ondo iritsi da. Espinalek indartxo atzeratu, Elola atzelari dago, ezkerrez aire zutx. Bera joan da pelota bila eta bera galdu. 10-8. Ibarloza ere, lehenengo partiduko galtzailetako bat, dutxa ederra hartuta azaldu da hemen, neurketanen azkena ikustera gogoratuko dugu, lehenengo partidua promesatako izan dugula, Ander Muruak eta Olidenek irabazi dutela gehietagi eta emeretzi Alberdi eta Ibarlozaren kontra. Ezkerrez, Iker Espinalek, errebotetik, Sánchezek, pelota jende hartera. 11-8. Espinalen meritua. Bera momentuz laukoteko honena. Sakez bat, jokoan 5 gehiago, guztira 6 tanto. Baina bere atzelaria ere Anton apesetxea sondari da. Pelotari galdu gabe. Sake erantzun du Sánchez Arrioxarrak. Espinalen pelotaka da, rebotera doa. Sánchezek ezin. 12-8. Bi berdinketa bai, baino beti markagailan horretik gorriak. Espinal eta apesetxea. Espinalek atera duzakea. Bolea zerantzun Iñaki Elolak. Espinalek ezkarra zindartxu atzera. 6. kuadrotik. Sánchez. Ezkarra zabalera apesetxeak. Elolak zabalera jokatu. Espinal. Sánchez bostetik. Bostean indartxu Anton apesetxea. Sánchezek erreboteko zurutik eraman. Espinale txokora, Elola. Atzeratu 2. kuadrotik. Apesetxeak 6tik eraman. Ezkerrez Sánchezek. Apesetxeak bostetik eman. Ezkerrez Sánchez. Biparetakoa, Espinal, intentzia bai. Ez da gaizkia dira ezker paretatik, baino txap hartu du. Eta Espinale galdu duen 3. pelota. 9 eta 12. Bederatzi urdinak, Elolak eta Sánchezek, 12 gorriak, Espinal eta apesetxeak. Bolea zerantzun duzake Espinalek. Lauti Sánchezek zabalera hemen dator apesetxeak horrika. Eskuinez ondo jaso. Sánchezek eskuinez eman. Apesetxeak ezkarrez zabalera. Iñaki Elolaren pelotak adatzera. Arreboteko zulan sartuz gainera eta tanto urdinentzat, 10. 10 eta 12. Bai, atxeanik hartu gabe doaz. Pelotariak. Hor da Iñaki Elola.
Zabalean bote egin. Ezkerrez erantzun apesetxeak, txokoan elolak, tanto. Ederra Iñaki. Saka resto eta txokoan erabaki 11 eta 12. 3-3 partziala. Gerriko Ordinez ari diren Iñaki Elola eta Jorge Sánchez Arriaxarrarentzat. Hor da bideniko Iñaki Elola, sakera. Sake atera du. Apesetxeak ezin eraman 12. Eta partiduko 3. berdinketa. 2 egon dira, 8 ere bai, eta orain 12 daude. Hor da Lola. Lauterian Zabalean botekin. Ezkerrez erantzun sakeri Anton apesetxeak, orain bera da ezkerrez jaso duena. Iñaki Elola. Moztu. Espinale jaso. Elolak desagainez eman, eta tanto. Lehenengo aldiz Ordinak markagailen aurretik. Galtzen egon dira 8 eta 2. Galtzen egon dira 12 eta 8. Irabazten ari dira tanto batez, 13 eta 12. Erola. Tolosako aurrera elkarteko peloteria bidanian jaiotakoa atera duzak Iñakik. Ezkerrez apesetxeak erantzun. Ezkerrez Sánchezek Lauteritik. Espinal pelota bila da, Lauterira txokoa jarri. Ezkerrez atzeratu Elolak arrebotean sartu behar du. Apesetxea ondo botiboleaz. Elolak luze. Ezkerrez Espinalek. Ezkerrez indartxu atzeratu Elolak. Apesetxeak eraman. Eskuinez Arriaxarra Sánchez. Bostetik. Apesetxeak Ezkerrez Sánchez oso ondo. Espinal hor dijoa, apesetxeari laguntzera. Boleaz Elola. Lautik Espinalek. Eskuinez atzera. Sánchezek errebotean ezin. Botiboleaz jarri da Anton apesetxea. Pelota erantzutera baino ezin. Arriaxarrari apuntatzen digun tantoa da. Eta 6-8 partziala Urdinez ditugun Iñaki Elola eta Jorge Sánchez entzat. Galtzen egon dira 12 eta 8, irabazten ari dira 14 eta 12. Sake Elola. Horda Zabalean bote egin. Ezkerrez apesetxeak jaso du Elolak txokoan ederki Iñaki. 15 eta 12. Sake resto txokoan. 12 eta 8 arte laukoteko onena Iker Espinal izan da. Baina orain partidak beste norabide bat hartu du. Eta Iñaki Elola da mena agintzen duena. Sakea Elolak. Atera du apesetxea jaso ezkerrez. Airez txokoan utzi, apesetxeak txokotik kantxak dira jokatu. Ustekabean harrapatu du Lola. Baina eraman du eta orain Espinalak atzen jarri eta tanto. Nasian joan den tantoa da. 13 eta 15. 13 Espinal eta apesetxeak. 15 Elolak eta Sánchezek. Utxarte askatu dute pelotariak eta guk ere hori egin behar dugu. Utxarte txiki bat hartu. Hartu beharreko utxarte hartu dute eta berriro lanera pelotariak. Markagailuan gorriak, Espinal eta apesetxeak 13 dituzte. Elola Sánchezek 15. Sake Elolak boleaz erantzun du. Espinalek Lautik. Sánchez. Bostean Eskubinez. Espinal. Lauti bota dejada txokora. Elola ondo llegatu da. Apesetxeak. Bosteritik Eskubinez. Sánchezek txokoan. Ezkerrez Espinalek. Lauterdian Sánchez. Ezkerrez apesetxeak eraman. Boleaz Elolak, Zabalean barruan tanto adarra Iñaki. Ederra bai benetan. 16 eta 13. Urdinek 16, hor
15 ikusten duzu, baina urdinak 16. Gorriak 13. Sakea Elolarentzat. Sake atera du bolea zerantzun Espinalek. Ezkerrez Elolak dejada txokora. Eta tanto. Ez dakik gainera, ez ote den hor. Iker Espinal bigarren botean iritsi pelotara. Bueno, ez da. Lehenen gana bigarrenen etzin izan dela pelota jaso. Eta urdinek 17 egin dutela. Eta horrengoen ere protagonista Iñaki Elola izan dugula. 17 eta 13. Sakea bidan igarrarentzat. Ordoa Iñaki. Sakea oso ondo ateratakoa, azpiazpitik ateratakoa, ondo erantzun du apesetxeak. Indartxu Elolak. Sota mano apesetxeak. Elolak etxokoan jarri, orain Sánchez da, atzeratu duena, bolea zapesetxeak eraman. Elola, irutik. 6 da apesetxeak. Lauti Sánchezek. Ika Espinale txokora, Elola txokoti txokora. Jaso Espinalek. Sánchez. Bostetik atzeratu. 6 kuadrotik apesetxeak. Bostean da Sánchez. Apesetxeak ondo jaso lauteretik. Sánchez. Lauteretik eman. Ezkerrez Espinal. Sánchezek. Ui! Erdi utxeginez, Espinalek indentzi guztiarekin zabalera eta tanto. 14-17. Bi aurrelariek normalaren ez da. Tantorik edernak bunkatzeko aukera izan dute. Eta asko egin dituzte. Espinalek bederatzi daramatza, 3 galdu ditu. Elolak 12 egin ditu. 3 galdu ditu eta sakez bana lortu dute. Espinalek atera du sakea. Eta Sánchezek justu baino eraban. Espinalek azkarraz diparetakoa tanto, 15 eta 17. 15 eta 17. Sakea Espinalentzat. Ola Iruñarra. Sakea intentzio guztiarekin zabalera atera du, eta tanto. Ez bueltatzeko geiztoa zelako. Behizik eta asko asmatu delako pelotatzen jartzearekin eta errebotera zartzera zikoan. Eta Sánchezeko oso aukera kutsatzen du pelota eramateko. 16 eta 17. Sakez Iker Espinalek egin duen bigarren. Atera du sakea. Sánchezek eskuinez eraman. Apesetxeak lauteretik atzeratu. Sánchezek jaso. Ezkerrez Espinalek Elolak txokora, Espinalek zabalera. Sánchez oso behartuta, baina ondo ailegatu da. Espinale biparetakoa, Elola jaso. Apesetxeak bosterritik. Elola txokoan, ederra Iñaki. 18 eta 16. Polita izan da. 3 utxeko partziala izan dute, kontrarioen gandik tanta batera jarri ere bai. 18 eta 16. Sakea Elolak. Lehenengo partidua markagailuz oso estua izan dugu. 22 eta 19koaz Ander Muruak eta Olidenek irabazi dute. Julen Alberdi eta Ibarlozaren kontra 22 eta 19. Eta zeinek irabaziko den ez dakigu, baina haure markagailu estuarekin joango dela. Garbi dago. Apesetxeak, 6tik. Ezkerrez Sánchez Arrioxarrak. Apesetxea, kantxarrian, bosteretik. Sánchez, bostetik. Ezkerrez Iker Espinal, ondo, zabalean jarriz. Sánchez da dator. Arrioxako Sankosmeko pelotaria, ezkerrez Espinal etxokoan. Ezkerrek, ui! Toki guztietatik, justu libratu da Elolaren pelota. Frontizetik, pelotalukuko zapaitik, zabaletik. 3 tokietan pelota horrek izan da horrezkoa, falta izateko, baina 3etan ona izan da. Elola bera orain aukeran. 3tik indartsu atzeratu, hai! Ezker Romako salera, 17 eta 18. Esan dugu pilotaleku honek, norri oso berezia dituela. Batetik luzerari dagokionez, 23 metro eta erdi dituela,
eta bestetik altura, falta, Espinalen sakea, falta. Eta bestetik nirean alturari dagokienez 10 metro eta erdi dituela, Dei Frontisak. Bai ezker paretak gero, behin lauterdik atzera. Bera egiten du, hor sare badago eta sarre honen kontra joan da lehen pelota. Eta orain, Iker Espinalek aldutako sakearekin. 17, 19 eta 17 barkatu. Anta jokoan da. Elola. Indartxu atzera, berriro gor, justu lehortu da pelota zapaitik, eta bezetxeak gurutzatu egia kanbora, 27. Elola Sánchezek 20, Elola meritu azkenengo tanto ontakoa ere, Espinela bezetxeak 17. Sakea, Iñaki Elolak, hor da Iñaki, Zabala emote egin, bolea zerantzu sake Espinalek, Ezker Sánchezek indartxu atzeratu, aire zelama nola la pezetxeak, Elolaren pelotaka da, bolea zorengo izutarrak, Elolak dominatzaile segitzen du, beste pelota bat atzean jarritakoa, bolea zau ere eraman, Sánchez irutik atzeratuz, Ezkerra irez gorriak eraba dominatuta daude, Elolak hau ere atzera, Sotaman osondo apezetxea, Ezkerrez Elolak, Espinalek zerbait lagundu beharko dio apezetxeari, atzera Ikerrek ondo, airez Ezkerrez eraban Sánchezek. Espinalen pelotaka da, Zabalean kanpora, eta 21. Eta 17. Tanto batera gerturatu dira 17 eta 18koan, baina berriro 3 tantoko errenta lortu dute Elolak eta Sánchezek. Eta bidaniarrarentzat, beretzat behintzat bai partideko azken sakea. Zabalean bote egin, sake atera du, Ezkerra irez erantzun Iker Espinalek, Ezkerra jaso Elolak, Espinalen pelotaka da indartsua, bikaina, erreboto ondora, Sánchezek eraman, Espinale beste aukera bat etxokar utzi, tanto, ondo Iker, 18 eta 21. Sakez bitan da lortu ditu Espinalek, baina falta bat ere bai. Elolak sakez bat egin dut aztuia besterik egin. Espinal. Izardi markare ematen utzi dute hor, eta Mikel Txoperen apailaren esanetara antolakuntza duen laguntzaileetako motiko bat atera da Izardi erikentzera. Atxeden txiki bat hartzen peloteriak, hobeto zabalteko takoak moldatzen ari da Iñaki Elola. Bere gandik gertu hor dauzka, lehenengo partiduko Jurun Alberdi eta Ibarloza ere. Espinalentza sakea. Hartu abaia, Zabalean mote egin. Ai, justu barruan. Ez zuen asko berri Iker berak ere pentsatu du pelota. Falta izango zela sakean, baina ez. Eta tanto hemen segitzen du. Elolak aukerako pelota doka partida bukatzeko. Maztu txapa gainean eta tanto. Bote lasterra jokatu nahi izan du. Espinalek ez du asmatu. Eta garaipena partidu bige Matinak Ilularena. 22 eta 18ko emaitzarekin. Lehenengoa beraz ez du, bigarrenare ez du. Partidu polita izan duguna.